Patxilengoaz piteroko alkatea kontatutiko emakumea lanera zioala egin ziola tiro koñatuak balinezko eskopetarekin. Bueno, comenzó a dispararle con ese balín, ella se escudó como pudo y el hombre ya desapareció. Y fue cuando pues... Aurpegian begion doan ere eskuetan ditu zauriak ziteroko emakumeak, zehazki balina gelditu zitzaion begin guruan sartua. Y que iban a valorar pues los cirujanos como extraérselo. Foruzengoak dio familiako gora berak daudela tartean. Ustezko erasotzailea etxean bertan atxilotu zuten atzo eta berak erran zion poliziari baratze batzuetan zegoela koñatari tiro egiteko erabili zuen balinezko eskopeta. Errandako tokian topatu zen polizia karma. Eraso horrek emakumeen kontrako indarkeriarekin zerikusia duen edo ez argitu bitartean, datuak ere baditugu Hego Euskal Herrian iaz 14 salaketa jarri ziren egunero emakumeenganako indarkeri horregatik eta salaketan arira 10etik bitan prozesuari uko egin diote salatzaileek. Emakumeenganako indarkeriaren Espainiako behatokiak eman ditu datu hauek eta datu orokorri begiratuta 2010. Urtearekin alderatu ezkero salaketa kopurua bere horre Proportzioan Nafarroan salaketa gehiago jarri ziren 10.000 emakumeko 45 salaketa Euskal Autonomia Erkidegoan berriz 10.000 emakumetik 36 jarrituten salaketa biak ala biak Espainiar estatuko batazgotik behera daude babes neurri dagokienez zego Euskal Herrian 104 emakumeri ezarri zitzaien zainketa estatuko datuei begiratuta denera 14.000 salaketa jarri ziren 2011an aurreko urtearekin alderta eguneko 0,1 gehiago berdin mantentzeta beraz, egunero 367 salaketa dira. 10 salaketatik 7 biktimek berai jarritakoak dira, ia 115 poliziak jarritakoak eta 10etik bakarra da lesio parte baten ondorio eta azken datu bat ere bai, kasuen ia 160an bikote harremana indarrean zegoen salaketa jarritako unean. Iruñetik aipamentxo bat ere bai, bi adin txikiko atxilotu dituela jakin berri dugu, foruzaingoak eta bestela identifikatu ere bai, goizaldera autoak eta dendak nahita kaltetzea egotzi zaie, detitu guztia, adin txikikoen fiskaltzaren eskuro de momentu honetan atxilotuak esan zela Iruñan. Baiodo eragin behar dugu orain, urte bete da, portuko agriba enpresan, Johan Arfin izaneko langilea hiltzela, 20 metroko jauziaren ondotik inere, autopsiaren arabera, bere buruaz beste egin zuen. Familiak ez du hori sinisten, gorpuak etzelako eriotza eragitera inoko golperik, eta ikerketa zabaltzen nahi dute, medikoen txostenak oinarri hartuta. Andoni bezala. Urte bat igaro da, Joan Arfiniren eriotzaz eta familiak autopsian minutakoak gezurta dezaken osasun egiaztagiri bat lortu nahi du orain. Zabizak erraitak uste du suizidioaren tesiak ez duela sinazgarritasunik. Esta posible hori metrotik erorita zaki batek ezurri ez austea eta porlanezko zoruan erorita hori gertatu zela sinesperatzi nahi digute. Ez dute ez suizidioaren tesia sinesten ez eta eiztiparen aretesi kriminela ikertzea eskatzen dute ustez Joanek enpresako beste persona batzuekin gora berak baitzituen. Kolez Kaptebielek, Baionako abokatuak eta datuzen hauteskundetarako. Hautagai sozialistak ordezkatzen du familia kasuen eta esan digut, elementuak badaudela ikerketa bat abiatzeko. Ongarriak ekoizten dituzte Tarnoseko Agriban enpresa, orain Timek Agro du izena. Radio Exterior de España. Juntos millones de personas hablaron con este nombre. El Radio Exterior de España con nosotros. La excelentísima directora de Radio Exterior de España hace saber, vuelve a las ondas hercianas la generación de Peter, de la mano del veterano y mítico radiofonista de la casa, Pedro Antonio de Tomás, o sea, Peter el